Dartean, gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon osteguna dugu, astea amaitzear dago eta nola ez, COVID-19 helduko diogu jarraian, izan ere, izurria dela eta ezarritako murrizketa neurri guztiak bertan bera utzi egin ditu Eusko Jaurlaritzak. Datorren astelehenetik aurrera sartuko da indarrean labiren erabakia, gaur bertan arratsaldean hartutako erabakia. Iñigo Urkullu lehendakariak esan du azken asteotako datuak onak izan direla eta horretan oinarrituta hartu dutela erabakia. Bestetik aurreko astean lan erreforma onartu eta oraingoan gutxieneko soldata eztabaidatzeari ekin dio gobernu espainolak, naiz eta kontu honetan inolako ezbairik ez den loteslea. Horregatik gutxieneko soldata 1.000 eurora igo du Espainiako gobernuak Comisiones Obrerasekin eta UGT-rekin akordioa eginda eta COE patronalaren kontrakotasunarekin. Espainiako gobernuak igo du gutxieneko soldata 1.000 eurora. Urtarrilaren bateko atzerako eragina izango doitunak eta Yolanda Díazek balioan jarri du igoera. Hoy, cuando un trabajador o una trabajadora tiene como mínimo un salario mínimo de 1.000 euros, ya estamos dibujando una realidad radicalmente diferente en nuestro país. Por tanto, creo que dejamos atrás la España de los bajos salarios. Madrilgo gobernuak ez du inoren beharra lanbiderteko gutxieneko soldata eguneratzeko, baina Díazek nabarmendu du gizarte eragileen babesa bilatu dutela eta sindikatuena behintzat lortu dutela. UGT eta Comisiones Obreras sindikatuekin izenpetu du akordioa. Patronalak aldiz itunetik kanpo gelditu dira. Sindikatuak kritiko agertu dira patronalek hartutako erabakiagatik. Lamentar, evidentemente, que las organizaciones empresariales no hayan sido coherentes con la subida del salario mínimo de convenio que pactaron hace ya más de 2 años con las organizaciones sindicales. Responsabilidad de la patronal de firmar y no cumplir. Cuando uno firma, tiene la obligación de cumplir lo firmado. Bestalde, Eduardo Zubiaurre Konfebaskeko presidentea gurean gaurko magazin saioan izan dabar, eta adierazi zuen hainbat sektoretan igoera hori onartzea oso zaila izango litzatekeela. 3 urtetan 130 baino gehiago igo da, azkenengo 5 urtetan 140. Iruditzen zitzaigun balore erantzi eta lehiakortasun gutxiko hainbat jardueretan oso zaila izango zala horrelako koste igoerak onartzea, jasotzea. Azken 4 hilabeteetan 975 euro izan da Espainiako lanbide-arteko gutxieneko soldata, 14 ordainketan banatuta, eta orain 35 euro handituko da. 3,6ko igoera da, baina abenduan urtearteko inflazioak izan zuen 6,5ko igoeratik urrun. Horrez gain, ekonomia arloan elak borroka areagotuko du lantokietan, lan erreformak oraindik ere babesten dituen sektore guztien estatalizazioaren eta kaleratzeen kontra egiteko sindikatuak goiz honetan jakitera eman duenez. Michel Lakuntza, elako idazkari nagusiak gainera, EH Bilduri eta EAJari eskatu die kaleratzeak eta erkidegoetako hitzarmenak lehen etzi ditzaten Madrilgo gobernuarekin izango dituzten negoziaketetan. Gu jarraitu behar diogu eskatzen Euskal Alderdiei, PNV-eri eta EH Bilduri, gai hau jarrai dezatela mai gainean jartzen. Eta etor daitezken balizko negoziazio horien aurrean, Espainiako gobernuarekin, jarrai dezatela planteatzen hau lehentasun bat bezala. Besteak beste, Euskal hitzarmenen lehentasunari buruz eta ereen eta kaleratzen inguruko aldarri hoiei buruz. Atzokoan berriz, abiadura handiko trena Bilbon eta Gasteizen sartzeko protokoloak sinatu zituzten Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak 2 hiriburuetako udalek eta Arabako Foru Aldundiak Gasteizen aurrezalde guztiek hitzez hartutako konpromisoak idatziz jaso dituzte dokumentuetan, hala nola, 2 hiriburuetan geltokiak lurperatzea eta lan horien kudeaketa Eusko Jaurlaritzaren esku uztea.
Abiadura handiko trenaren Gasteiz eta Bilboko sarrerak erekitzen hasteko protokoloa sinatu dute tarteko diren erakunde Gasteizen. Hala nola Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, bi hiriburutako udalek eta Arabako Foru Aldundiak. Eusko Jaurlaritzak eta nire sailak konpromiso irmoa dugu abiadura handiko trenarekin eta bere garapenean modu aktiboan parte hartzeko. Lankidetza protokolo honek bi hiriburuetako lurperatza bermatzen du. Eusko Jaurlaritzak hartuko du bere gain kostua eta ondoren kupo bidez deskontatuko da. Bestalde zehaztuta geratu da Basaurin egingo dela behin-behineko geltokia. Abiadura handiko trena Bilboko abandokora iritsi bitartean egongo da martxan. Argi daukat, proiektu hau asko luzatu indala. Horrexegatik uste dut oso importantea dela konfidantza berreskuratzea. Gasteizko kasuan laster sinatuko dira hirirako sarreren eta Arkautiko korapilaren proiektuak. Protokola ondo dago sinatzea, baina baita ere ondo dago kronograma jakin bat jakitea, hurrengo urratsak zeintzuk izango diren jakiteko. Gasteiz-Burgos loturaren lanak ere hiruhileko honetan dira esleitzekoak. Hala aurreratu du Raquel Sánchez Espainiako garraio ministroak. Vamos a licitar la redacción de los proyectos constructivos en este primer trimestre del año. Eta gauzak ondo 2027ko espero da lanak guztiz amaitzea. Aipatzekoa da ordea 2006 duela 17 urte ekin zietela HTaren lanei. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako eremua da aurreratuen dagoena. Trenbidearen ia zati guztiak eginda daude eta gainontzekoak 2024ko amaitza aurreikusten da Hernani Astigarraga lotuneko eta Donostiako eta Ezkio itsasoko lanak amaitzen dituztenean. Araban eta Bizkaian berriz atzeratuago doaz lanak. Hiriburuetako sarrerak ez ezik beste 5 zati geratzen dira egiteko. Bestaldetik, aste honetan bigarren Monzon Ganuza sarituen berri izan dugu. Jose Luis Elkoro eta Mari Carmen Aiastuik jasoko dute Euskal Herriari bizitza bete lan eskaini diotela etortzeko. Nola irudikatzen dituzte herritarrek euskal utopiko horiek bada, Bergaran izan gara herritarrei galdeska. Aste honetan ezagutarazi dira bigarren Monzon Ganuzaren sarituak. Euskal Herriari bere kultura, hizkuntza, historia eta etorkizunari bizitza osoko lana eskaini dioten Bergarar zein Bergaraz gendiko herritarrak omentza du helburu sariak. Eta saria erabakitzeko unean kontuan izaten dira Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren baloreak. Hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa. Utopikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi. Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Eta nola irudikatzen dituzte herritarrek Monzon eta Ganuza euskal utopikoak? Politikan asko sartuta zegoen eta asko zeman Euskal Herriatik eta euskeriatik eta lanatik. Pasien jakintzu pertsona batzu, baina herriandik oso hurbil, beti laguntzeko. Telesforo bera ekintzailea izan zen, eta bera, desente eukizitzuan bere bizitzan, baina, bai Euskaldun peto-petu gaina, eta nik uste Euskal Herrixaren alde asko indiakua, asko. Aurtengo saria Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastuik jasoko dute. Euskal Herriari bizitza betelan eskaini diotela aitortzeko. Egindako egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredu utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Bergararrek esan digute asko poztu direla aurtengo saria Elkorok eta Aiastuik jasoko dutela jakitean. Gauza saritu indiariaz, personak lan egin dutenien herriaren alde eta normala da rekonozimentu bat aukitzea, ezta? Ni bereiek honitzen, bai Jose Luisekin da Mari Carmenekin da merezi dabe. Bai, merezi dabe. Eta Jose Luis, alkata bezala, txapo. Txapo, Arai baten bebai, baina oin azken aldi honetan nik usteot, izan zala, azken eta ikua ipinizotzala benetan arpeixa Euskal Herriko gatazkai odana dalakuai. Jose Luisek alkatia izatea zaparte, bere garaixan ikurrin kontu da, gero antzulan
hori, gizon, tailarra, industria da asko bultza usaban, Jose Luis pertsona handisa lagun daukat eta pertsona handisa. Eta Mari Carmen bai, karo. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute elkorok eta aiastuik. Eta bestelako sari batzuei helduta, Oskar sarietarako izendatu egin dute Alberto Iglesias konpositore donostiarra. Madres Paralelas filmaren soinu bandagatik hautatu dute Iglesias bere ibilbidean 4. martxoaren 27an ospatuko da, 94. Oskar sarien gala Los Angelesen. 4. bere ibilbidean Oskar sarietarako izendatua izan da Alberto Iglesias konpositore donostiarra. Kasu honetan Pedro Almodobarrek zuzendutako Madres Paralelas filmarentzat egindako soinu bandagatik hautatu dute. Aurretik, Tinker Tailor Soldier Spy, The Constant Gardener eta The Kite Runner filmengatik ere izendatua izan da sari berdinerako. Baina ez du oraindik ere mundu mailako zinema aintzatespen garrantzitsuena den Oskarra lortu. Dudarik gabe, Euskal Herriko konpositore nabarmenena da Iglesias zinemari dagokionez behintzat. Mundu mailako 10 ekoizpenetan hartu du parte, eta esaterako, 11 Goya sari eskuratu ditu bere ibilbidean, baita Venezia eta Canneseko jaialdietakoak ere. Azken izendapen hau berezia dela aitortu du Iglesiasek albistea jasotzean. Bere esanetan, 20 urtez Almodobar Espainiar zuzendariarekin askotan lan egin ostean heldutakoa baita. Aurkari gogorrak izango ditu hala ere saria eskuratzeko. Hans Zimmer munduko konpositore garrantzitsuenetarikoa ere hautatu du Hollywoodeko akademiak Dune pelikulagatik, eta Germain Franco Encanto filmerako egindako musikagatik. Azkenik, Netflix plataforman arrakasta izugarria izan duen Don't Look Up filmaren soinu bandarekin ere lehiatuko da, martxoaren 27an Los Angeles hirian ospatuko den banaketa galan. Besterik gabe onaino gaurko albistegia segidan elkarrizketari iregiko diogu tartea eta horra joateko hortxe duzue gaurko musika zuzenean saioaren azken taldearen promoa lotura. Gaurkoan ikusgai izan duzueia da 8 eta 4 baina galdu baduzue eskeskatu 10etan gure saioaren ondoren beste aukera izango duzue, ez galdu. Gabon berriro gaude gaurko elkarrizketan, izan ere otsaiaren 5ean, 20 urte bete ziren gazte antolakundeen ilegalizazio garaia hasi zenetik, horren arira aritzeko eta gaur egungo egoeraren inguruan bebai aritzeko, gurekin dugu gaurkoan Deustuko platoan zuzenean, Markel Ormazabal. Gabon, Markel. Gabon. Zelan hau da? Ikusten duzuen bezala, Izerri Patxetan, Donostitikan iritsi ona, autobusian berogailua tope eta geroztikan ezin gelditu, baina ondo. Eta ondo torri Amaika telebista. Eskerrik asko. Zan bezala, otsaiaren 5ean, 20 urte bete ziren gazte antolakundeen ilegalizazio garai hori hasi zenetik, zuzeu jarrai, Aika eta Segiren sumarioen egon zinen barkatu auzipetua, nola gogoratzen dituzu urte hauek?
Vale, igual, aurretik nabarduratxo bat egitea. Bai, 2002ko otsailaren bostean, Auzitegi Nazionalak segi gazte antolakundea legez kanpo utzi zuen behin-behinean. Baina urtebete lehenago, 2001ko maiatzean, Garzonek Aikarekin berdina egin zuen, bai? Orduan, zikloa pixkal lehenago hasten zela esan daitekez. Eta gero igual aurrerago jarraituko dugu, baina egia da ere ilegalizazioak bere horretan 20. mendearen, 21. mendearen bigarren hamarkadan, edo lehenengo hamarkadan hasten direla barkatu, baina, estatu Espainiarren aldetikan gazte antolakundeen aurka bereziki, Ezkerra Abertzaleko gazte antolakundeen aurka egiteko bulkada edo asmoa asko ere lehenagotik datorrez. Eta nola gogoratzen ditudan urte horiek, intentsitate handiarekin, gazteak ginen, intentsitatea eta gaurtik begiratu ezkero, izugarrikaria galanta pasarazi ziguten, eta distantziarekin ikusten duzunean, egiazko neurri hartzen diozu gertatutako guztiari. Zuk esan bezala ordutik, izan ere aurretik bai, behin betiko emaitzeko, independentismoarekin barkatu, behin betiko emaitzeko estrategia batekin hasi izan Espainiako estatuak, ezta? Bai, eta estrategia hau hasten da, 80. hamarkadaren bigarren erdialdean, ez? Hor egin egunkaria eta irratia izten direnean, Aekaren aurka jotzen dutenean, orain esea enpresaren aurka, bai, ordurako ja diseinatua zegon, Euskal Askapen mugimenduaren edo osatzen zuten, eragile alderdi enpresa erakunde zibil eta politikoen aurkako, estrategia hori. Egia da, 1988an Lizarra Garaziko ituna sinatzen denean, eta hor Euskal Herrian egoera erabat aldatzen denean, horrek nolabait eten egiten dituela estatuaren asmoak, ez? Erakunde armatuaren menia hausten denean prozesu horren ostean, hor berriro azeleratu egiten da, eta gazte antolakundeekin batera, Ezkerra Abertzalea osatzen zuten, garai horretan osatzen zuten, erakunde ezberdinen aurka, zirta eta zarta hasten dira. Eta egungo egoerari begira, jazarpen horren arrastorik edo topatzen dituzu, eta erantzuna bai baldin badan non eta nola? Bai, erabat, esango nuke, azkenan hitz egiten ari gara, 10 urteko ilegalizazio estrategia oso batetaz, 10 urte ematen ditu Ezkerra Abertzaleak iaia bere osotasunean ilegalizaturik, ez? Eta bereziki gazte antolakundari dagokionean, esango nuke, Espainiako gorenak epaia ateratzen duenean, non ja Jarraia Ikatasegi erakunde terroristatzat deklaratzen dituen, 2007ko urtarriaren 19 hortikan aurrera ja, izugarrikeria hori askoz ere zabalagoa da, ehundaka gazte dira, kalkuluen gutxi gora berakoa, 300 gora gazte dira, jazartuak eta represaliatuak, eta bai, egia da, une horietan eutsi zitzaiola, enbatari, eutsi zitzaion estatuak bota zuen erronkari, baina egia da ere bai, horrek zauri galanta utzi zuela, eta nik uste gaur oraindikan ere, pairatzen dela azkenean, erakunde mugimendu politikoetaz hitz egiten ari geranean, transmisio politikoa oso gauza garrantzitsua da, ez? Batez ere mugimendua bera bir sortu eta iraunarazteko, eta zuzen ere estatuak horri eman zion bete-betean, ez? Hala eta guztiz, hementxe jarraitzen du. Arrastoen arira, zuk esango zenuke bidez gaur egun interneten jasarpen hori ematen dela? Bai, ez dute asko kontrolatzen eremu hori, baina egia da, estatu mailan gurekin edo Euskal Herrian ensaiatu edo esperimentatu zuten guzti hori ez dela eten, ez? Eta gerora ikusi dugu ere bai, estatuko beste hainbat herrialdetan edo egin dituzten operazioetan nola logika berdinak erabili dituzten, eta orain azken aldian sare sozialen bueltan ematen ari diren jazarpen guzti horiek ere logika azken logika horri erantzuten diote, ez? Ez ginen gai izan, ez gu ez eta areta gutxiago Espainiar gizartea, hain zuzen ere ez hainbeste praktika baizik eta logika edo pentsamendu horri, halako horma bate jartzeko, eta noski gurekin ensaiatu zutena gerora gaur egun indarrean jarraitzen du.
ilegalizazioak direla eta zuk esango zenuke epaiketa horiek baliatzen zituztela kriminalizazio puntu hori areagotzeko edo? Bai, eta igual hasieran esan dizutez, kriminalizazioa hasiera-hasieratikan sufritu behar izan zuen Ezker Abertzaleko Gazte Antolakundeak, esaten izunez, Jarrai 1979an sortzen da, eta handik 2 urtetara, 1981an, bi sarekara daude, Nafarroan eta Bizkaian, 30 gora gazte atxilotzen dituzte, sabotaiak egitea ze akusaturik, eta hori da lehenengo aldia, non bai prentxan eta bai Auzitegi Nazionalean, Jarrai edo Gazte Antolakundea, ekintza, indarkeriazko ekintza edo sabotaiekin lotzen den, ez? 80. hamarkadan, saiakera, hor argi ikusten da, ez? Kriminalizatzeko nahi hori hasiera-hasieratikan eukizuela estatuak. 80. hamarkadaren lehenengo erdialdean ere bai, Gipuzkoako Jarraieko zuzendaritza guztia atxilotzen dute, hain zuzen akusatuta, kale borrokarekin lotuta, eta hortikan aurrera, kasi 2000 edo ilegalizazio prozesua hasi arte, horren saiatzen du estatuak beste elementu bat, ez? Komando sigriega edo igrekoa komandoak izena zutenak, batetikan balio izan ziren kale borrokan aritzen zen jendea, erakunde armatuarekin eta ekintza terroristekin lotzeko, baina bestetikan Gazte Antolakunde, kasu honetan Jarraiekin etengabe lotura hori egiteko, ez? Orduan, egia da, ilegalizazio fasea iristen denerako aski kriminalizatutako erakunde badela Jarrai, eta horrek ere bai, aurreko 20 urteetan egin zuten kriminalizazio lan guzti horrek, eragina eduki zuen. Zuk azalduko diguzu inor baino hobeto seguro, ilegalizazio horien atzean, zer zegoen, zer zen benetan bilatzen zutena? Euskal Askapen mugimenduarekin amaitzea argita garbi, ez? Hor, bazegon halako susmo bat, 80. hamarkadaren herrialde hortar arte, ematen zuen gatazka armatu edo gordina estatua eta etaren artekoa zela, ez? Etak jarraitzen zuen, errepresioak ez zeukan eragina bai, noski, baina ez beraiek nahi zituzten ondorioak, eta horre esan bezala, 85-etikan aurrera, badago tanden bat, ez? Maior Oreja, Garzón Bera, baina Euskal Herrian ere bai, atutxa bezalako pertsonaje eta zitzegin barko genuke ere, hasten direnak, esan bezala, diseinatzen estrategia bat, non indarkeriazko ekintzetatik harago, askapen mugimendua osatzen duten erakundeen kontrako errepresio politiko hori egitekoa. Eta hain zuzen ere da hori, nik uste estatua bera konturatu zelako, etaren aurkako borroka horretan, askapen mugimenduak osasuntxu jarraitzen zuela, ez? Eta hori da azken finean, eten nahi zutena, independentziarako eta sozialismorako herri honek zeukan gogo hori, ez. Errepresioa aipatu egin duzu, horren ondorioz, klandestinizazioa ere ailegatu egin zen. Nola gogoratzen duzu hori? Bai, aika legez kanpo uzten duenean behin-behinean, 2001ko maiatzean, gauza bitxia da, ze sareka da, aikaren aurkakoa martxoan izaten da, alegia, sarekada bat ematen da, oraindikan legez kanpo ez dagoen antolakunde batetako partaideen kontra, ez? Isten dira egoitzak, eten egiten dituzte diru kontu guztiak, horrek suposatzen duen guztiarekin, baina ilegalizazioa edo behin-behineko debekua 3 hilabetetara etortzen da, ez? Segiren kasuan alderantziz, ikasia zeukaten, lehenengo ilegalizatu egiten dute, eta handik hilabetera atxiloketak ematen dira. Aika ilegalizatu ostean, egoera berria zan, guztiontzat, eta hor egiten da apostua, antolakunde berri bat sortzekoa, eta segi bera sortzen da. Ja, segiren aurka jotzen dutenean, argi ikusten da, edozein mugimendu, edozein gauza berri eginda ere bai, estatuak bere horretan eutxiko ziola, bere estrategia horri, ez? Eta orduan egiten den apostua da, ilegalizatu nahi duten sigla edo erakunde horren adierazpen hori kaleetan ahalik eta presente egotea.
Bi fase daudela esango nuke, bata 2007 arte non ilegalizatuta dagoen epaiketa bat jasaten dugun 2005ean, baina Audientzia Nazionalak, Auzitegi Nazionalak ez du ontzat ematen segi erakunde terrorista izatea. Zigortua gera, baina tesia erori egiten da, garai horietan esango nuke segiren presentzia nahiko antzekoa zela ilegalizazioaren aurretik genuen bezala. Nik akorduan dut manifestazioak egiten zirela segiren ikurrekin poliziaren aurrean, esango nuke poliziak berak ere etzekielako ondo nola tratatu kontua. Hor mugarria da, 2007an Gorenak erakunde terroristatzat deklaratzen duenean segi, eta hortikan aurrera bai, kamiseta bat eramateagatik, pegatina batekin aurkitzagatik, baina nahikoa froga da, gazte hori edo pertsona hori epaitua edo gartzeleratua izateko. Eta hor bai, hasten dela, 5 urte, 6 urteko lako klandestinizazio bat, hain zuzen ere, estatuak bilatzen zuena estrategia honen bitartez. Eta bai, nik esango nuke niri gartzelan egota tokatu zitzaidan, garai horretan, baina orduko gazteekin, jendearekin, lagunekin hitz egin da, utzi behar izan zioten egoera oso berezi eta zail bati, esaten dute irakaspen handiak egon zirela, baina egia mugimendu politiko batek horrela ez duela irauten, eta zentzu horretan, ilegalizazio estrategia horren zamaren adibide garbiena hortxe dagoz. Bezetik eta honen arira gazte antolakundeko kide utza izateagatik ehundaka kide atzilotu eta torturatu zituzten. Oraindik estatuak ez ditu torturatutako milaka kideen kasuak ez errekonozitu ez da erantzukizunik aitortu. Bat ere ez, eta oraintxe daukagu ez, gainean otsailaren 13 eta torturaren aurkako eguna, eta azkenengo asteetan berriro torturaren gaia mahai gainean jartzen ari da, erakunde ezberdinen aldetik. Bai, interesgarria litzateke ere bai, aztertzea aipatu ditugun operazio politiko guzti hauetan, edo entramado politiko, juridiko, represibo guzti honetan, ere torturak ze paper jokatu zuen, ez? Hori askotan pentsatu izan da, hainbat operazio, garzonek egiten zituenak eta operazio zuriak edo zirela, baina tortura kasuak ere barra aurkitzen dira horrez. Eta bai, estatuak ez du aitortu, ez du aitortuko, ez gutxien ez epe motzera hori uste nik, errentagarria izan zaion praktika bat izan delako, erabilera politiko oso argia eduki duena, sistematizatua egon dena, eta gaur oraindikan ere bai erabiltzen jarraitzen duten, ez? Beste arrazoi ezberdinengatik, baina nonuntzan entorrena ez dakit gaurko irudiak diren edo orain gutxikoak, baina ikusi dut emakumea razializatu bat nola tratatzen zuen Getxoko komisarian ertzaintzak berak, ez? Eta ikusten duzu komisarietan oraindikan ere praktika horiek egiten direla eta inork ez duela hartu inongo ardurarik bere gain horiek emendatu alizateko. Zuk esan duzun bezala, Otsailak 13an, igande honetan, torturaren kontrako eguna izango da. Zuk esango zenuke torturaren ukapen sistematiko hori gainditu egin dugula? Ukapen sistematikoa gainditu? Ez. Nik uste Euskal Herrian gehiengo zabal batek oso argi eduki duela tortura existitzen zela. Segurenik, hitz egiten da, edo gaurkoz mahai gainean dagoen zifra bat, ez, 5.600 piko lagun torturatuena. Gauza jakina da, askoz ere jende gehiago torturatua izan dela, askoz ere denboran atzeragotikan, esango nuke poliziaren berezko praktika dela eta horra arazo handi badago hori konpondu alizateko. Euskal Herrian, bai, Euskal Herrian nik uste aski zabaldua egon dela eta dagoela tortura horrek existitu duela eta berriro diot existitzen jarraitzen duela. Estatu Espainiarraren kasuan esango nuke ezetz erakunde eta instituzioetan inolaz ere, eta gizartean egin duten ideologizazio lan guztiarekin eta zerbait existitzen ez duenaz. Gainera, zuk esan bezala, azken egunotan mahai gainean dagoen gaia izan da, izan ere, Iratxe Sorzabalen epaiketa hasi berri da aste honetan. Nik uste erantzuna argi dauela, baina zer espero dugu Espainiar justiziatik?
Ezerrez, espero justiziatik ezerrez. Espainiar eta justizia nire kasuan, edo nik bizi izan duenaren gatiko oximoron bat delako ez. Ez dakit, egia da ere iratxeren kasuan gauza batzuk oso argi zeuden edo daudela ez, eta bestelako ahots batzuk ere entzun ditugula kasuaren inguruan hitz egiten. Orain, momentu hauetan ze logikak agintzen duten Auzitegi Nazionalean, ez dakit. Nik nahiko nuke baietz izango zelako, torturaren frogagarritasunean beste urrats bat ez. Baina, bueno, ez dut bat ere konfiantzarik Auzitegi Nazionalean. Eta kasu honetan bai esango nuke, edo bai nahiko nuke asan galdetzen zenean agatik aurreko galderan, ea tortura ez. Bueno, nik bai somatzen ditut atzera pauzu oso handiak ez. Batez ere normalizatzen ari delako oso bizkor gainera, bueno ez, hainbat erakundetako ordezkariak eta betianik izan da hori, baina, bueno ez, gu torturatu izan gaituzten polizia etxeetan gero eta harrera, gero eta ekitaldi eta gero eta ordezkapen gehiago egitekoak, ez? Eztabaida egon zen, ez? Ongi etorrien inguruan, euskal preso politikoen ongi etorrien inguruan, eta eztabaida horretan ahots batzuk entzun ziren, ez? Ongi etorri horiek eragiten duten minaren berdina edo gehiago sortzen dutela, hainbat ordezkari ikusten ditugunean Intxaurrondoko kuartelean, Deustuko kuartelean, Indautxuko kuartelean, eta hori, esango nuke gero eta normalizatuago dagoela, ez? Pixkatatzera eginez, baina gaurkotasunera hurbilduz be bai. Gaur egun gizarteak duen irudia gazte antolakunden inguruan, zuk esango zenuke aldatu egin dela, eta, bueno, zer norabietan edo, dago gaur egun? Gizarteak duena gazte antolakunden inguruan, ez dakit aldatu den. Berriro diote, aurreko hamarkadan, bueno, oso endemoniatua zegoen irudi bat zenez, gazte antolakunde gutxienez independentista eta sozialistetako kideak adarrak eta buztana zeukaten ez, deabruak bezala. Euskal Herrian ez hainbeste, baina Euskal Herritikan kanpo bai. Gaurkoz, esango nuke ezetz. De hecho, esango nuke gero eta gehiago jendeak eskertzen duela gazteak antolatutak ikustean, ez? Orduan, bueno, egia bai demografikoki gazteak gero eta gutxiago direla, zarrak gero eta gehiago, baina bai, pertzepzioa esango nuke, bueno, saltxa hor dago, ez? Jarraitzen du egoten, nahikoa da kaleak eta herriak ikustea, eta gutxienez nik pertsonalketan ere ingurukoak pozarren ikusten dugu jende gazte antolatuta, orduan. Zer nolako mezu eraraziko zenioke gaur egungo Euskal Gazteriari, bai eta gazte antolakundei? Mezua, ezakit mezua, ja 40 urte ditugu kasi, eta ezakit, lanean jarraitzeko mundua ez dela aldatzen zarra izan da, egiazko energia gaztea zarenean dagoela, eta gazteak mundua irentsi behar duela, ez? Munduak gaztea irentsi aurretik, orduan aprobetxatzeko eta alduten guztia eraldatu eta aldatzeko. Eta maitzeko, Markele, alako jazarpenak dinamika ezberdin batera eramaten zaitu, hori argi dago, baina orokorrean, laburpen moduan, jazarpen guzti horien gainetik, zeo zer positibo ateratzen dozue hortik, hor jarraitu zineten guztiek, lehen esan duzun bezala, gelitu gabe, jotake jarraitzen, eta gaur egungo gazteria jarraitzen dago. Bai, esango nuke guretzat, niretzat seguru, gazte antolakundean aritzea eskola handi bat izan dela, ez? Eskola handi bat esoi militantziari begira, baizik eta bizitzaren aurrean jarrera bat edukitzeari begira, eta hori denboran aurrera lanean hasten zeranean, lanpostu ezberdinetan zaudenan konturatzen zera, ostra, zer hon eta zer eskaini digun militante izatea gaztetatik. Ikasi gauza pilo bat esango nuke, hori bizitzaren aurreko jarrera oso bat erakutsi zigula, ni zentzu horretan izugarri eskertuta nago, antolakunde horietako kide izateagatikan, eta ez nuk aldatuko beste zerrengatikan, ez? Bai, irakaspen itzela, animatzea jendea eta gazteak berziki antolatzea orduan irakatsitakoa edo ikasitakoa ez delako azten, eta horixe, bai, bizitzaren aurreko jarrera oso bat, ez? Besterik gabe mila esker gurekin gaur tarte hau guri eskaintzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta zuek ez mugitu, musikari irekiko diogu tarte horrengoan, eta bueltan solazaldia izango dugu hemen platoan. Horren arte.
konturatzerako azida erreka hainda moldagarria hainda malgua ura ta konturatzerako barrura saratu da bere bidetik jendea babes bila animaliak hilak ezin mugizintezken kaiolekera hilak Gabon berriro ongi torri gaurko solazaldira, gaurkoan Nekanerekin, ondo torri. Eta Eneko Anderrekin, ondo torri bebai. Eta lehengo gaia jorratuko dugu segidan. Izan ere, Gipuzkoako batzar nagusiek Txillardegiri Gipuzkoako urrezko plata ematearen aurka egin dute. Ez duten hartu Gipuzkoako urrezko domina Jose Luis Álvarez Barantza Txillardegi zenari emateko EH Bilduren proposamena. Gipuzkoako batzar nagusiek atzera bota dute egitasmoa eta horren bestez ez diote Gipuzkoako Foru Aldundiaren bereizgarririk emango honi. Zatiketa bilatu nahi izana leporatu dio Eusko Alderdi Jeltzaleak koalizioari barkatu eta esan dio aurrez ere bazekitela politikoki ez zutela adostasunik lortuko.
Nola ikusten duzue, zuek biok, honen inguruan gertatu egin den guztia, sortu den afera, hori guztia? Azteko bai. Azkenean nik pentsatzen dute, hori, akordio politikorik baldin ez badago, nik behintzat eztabaida amaituko nuke. Zoritzarrez, gaur egun etxe egiten dugu memoriari buruz, eta zoritzarrez badaude batzuk filia eta fobiaren aldeko gatazka politika bat egiten, eta ez dute agian aipatzen edo sakabanatzen pertsonak badaukagula pasado politiko bat eta kulturalki importantzia. Azkenean zer gertatzen da, ez dutela akordi batera helduko, batzuk bere aldeko pertsona baten aldeko premio bat eman nahi dute eta besteok kontra politika sartzeaz PP eta PSOek beti daude eta haren aldeko bere mezuak sartzen, eta nik uste analisi sakon bat egin behar dugula, ze behintzat beste norbaitei premio hau edo aipamen bat egin nahi baldute, berdina gertatuko da. Pio Baroja aldiz aipatu baldin badutela, besteok aurrera emango dute botoa eta besteok kontra. Eta gauz gaztela esaten den bezala, la pescadilla que se muerde la cola. Nik uste dut, eta segeran nekanek esan duzu ondo, ez dago akordio politikorik eta akordio politiko barik zaila da edo polemikoa da horrelako iniziatibak aurkeztea. Nire duda da hor, eta igual muinera joan da, zergatik ez dagoen akordio politiko bat hausnartzera. Duda barik Txilardegik kriston ekarpena egin zion euskarari garai baten, euskararen unifikazioari, hori nik uste dut inork ez duela dudan jartzen, eta ganera holan alderdi gehienek hori esan dute, agian PP eta SOES gehien bat PP izan ezik. Baina nolabait ez zaio barkatzen eguneko 1960ko hamarkadako amaieran etaren hasikera horretan egotea. Baina, klaro, zer zen eta 1960ko hamarkaden hasikeran, hori hausnarko genuke, eta nun dago etatik pasatu diren hainbat pertsona, gaur egun alderdi sozialistan dauz eta politiko-militarretik pasatutako jendea, eta PSE, Euskadiko Ezkerra, hau da, eta politiko-militarraren talde politikoa zen Euskadiko Ezkerra literalki, PP-en inkluso daukagu etatik pasatutako jendea, UPyD-en gero Ciudadanosen, beraz, gure historia dena da. Hau da, 11.000 pertsona pasatu dira etatik. Eta hori, herri bezala horren aurrean zeo zer esan barko dugu edo hausnartu barko dugu zergatik noiz edo zer, baina hori erabiltzea Txilardegi bezalako pertsona bati, gerora alararen ere alarareko listetan egon zala, ukatzea, domina bat eta ukatzea egindako ekarpen guztia, nik uste dut hori mendeku politikotik, zentzu simboliko baten hurbil dagoela, zera, oskaketa hau. Izen ere, zuk esan duzuen arira, Eusko Jaurlaritzak ere esan zuen, jende eta gertakizun batzuk zuritzeko naia dagoela horretan. Entzungo dugu jarraian Bingen Zupiriaren hitzak. Creo que no podemos blanquear nuestra historia. Creo que estamos viviendo un momento, en estos meses se está produciendo el desenterramiento de personas que fueron fusiladas en el cementerio de Begoña. No conseguimos aclarar los hechos del 3 de marzo. Hay toda una historia de crímenes cometidos por ETA que no se han aclarado. Y este es el momento que estamos viviendo, en el que creo que todos deberíamos tener otra actitud. Eneko Anderrek esan duenaren arira, ez da, pixkat atzera buelta. Zer repentatzen duzunekan horren inguruan? Egiten dugula memoria, baina nahi dugun memoria. Eta zer esan nahi du honek? Honen arira politika sartzen dela. Eta nik uste politika alde batera utzi beharko genukela. Agian politika ez, baina alderdi bakoitzaren politika. Alderdik eriri. Nik edoz nago, nik uste dut premiazkoa dela, eta hau nizbait komentatu dugu hemen bertan, premiazkoa dela
errelatoa edo errelatoen aldeko posizio bat mantentzen dut gehien bat. Inguruko eztabaida politiko eta politiko esaten da sozial bat. Ez da izan behar berez parlamentuan eta zikera alderdiek ez dute horren buru izan behar, ze alderdiek euren interes, epe laburreko interesak dituzte hauteskundeetan eta baizik eta herri bezala, gizarte bezala nik uste dut hor dagoela sekulako zuloa, errelatorena. Eta gertatzen da, bai etarekin, bai Bingen Zupiriak aipatu du, bai trantsiziozko gertakerekin, lehen entzun dugu torturekin, behar ditugu horrelako espazio sozialak hitz egiteko eta horren inguruan hausnartzeko. Eta noski, leku horietan ere txillardegi eta beste pertsonai eta pertsonen ekarpenak ere haien inguruan edo paper historikoaz ere hitz egin beharko dugu nire ustez. Eta zuek uste duzue instituzioetatik edo ez dutela errelato edo memoria hori landu nahi interesak dauderako atzean? Ez, nik uste instituzio moduan egiten ari dira lan sakon bat, gehiago behar da, baina gero, klaro, bata da instituzioak eta besteak alderdien mailan deklarazioak egiten duten gauzak eta pixkat lan hori egiten duten lan horretaz beren kontra doa eta pixkat batzutan gure agintariei berbetan gehiago egiten dute eta pixkat alderdi moduan hitz egiten dute eta pixkat instituzio moduan edo aberri moduan hitz egin beharko dukete. Bai, ados nago horrekin, baina gero ezin zaio txillardegiri medaia bat emon, baina Meriton Manzanasek badauka plaka bat Gasteizen. Edo memorialean ez da aipatzen martxoaren 3 gertatutakoa. Nik uste dut, aurrera pausu interesgarriak emon dira azken urteetan memoriaren inguruan, baina berezik azken 2 urteetan aurrera pausu horiek asko bideratu dira betiko errelato violentoak eta demokratak horretara, manikeo horretara, eta erdian dauzen gris eta ez gris guztiak albo batera utzi dira. Zentzu horretan, arriskutsua da, partziala guztiz, eta arriskutsua. Carrero Blancoren plaka bat ere badago, eta danok dakigu zein dan Carrero Blanco, eta jendea joan da Auzitegi Nazionalera Carrero Blancoren eriotzagatik, eriotzaren inguruan bromak egiteagatik, igual mejor o peor gusto hori debatitu alda, baina 2022an norbait gertatuko zaio hori Italian Mussolinirekin egiten badu, ez zaio gertatuko. Beraz, memoria lanketa bat bai egin da, ados, baina azken urteetako deriba hori instituzioengatik arriskutsua da. Beste punteren bat edo, gaia aldatuko dugu? Enekoan esan duen bezala, nik uste oso garrantzitsua dela esatea, denaz dela zuri edo beltza. Jende asko dagoela, hori erdian, isilduta edo relatoan ez dela sartzen eta oso interesgarria da hori. Oso ondo. Jarraituko dugu beste gai batekin, izan ere, otzearen 12an, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako pentsiodunek Bilbon egingo dute manifestazioa eta Nafarroakoek Iruñan eta Lizarran elkarretaratzeak egingo dituzte. Pentsiodunak berrirore kaleraterako dira larun bat honetan. Ezkar argiak dituzte pentsiodunek 2022ko eta hurrengo urteetarako pentsioen erosteko ahalmena bermatzea. Eta 2021ko pentsioen erosteko ahalmenaren 3% galera konpentsatzea. Pentsio sistema publikoa eskatzen dute eta horretarako tartean 2011ko, 2013ko eta 2021ko erreformen murrizketak indargabetzea exigitzen dute. Horrez gain, bai soldatetan, bai pentsioetan dagoen genero arrakala deusestatzea aldarrikatzen dute. Larun batean gainera, lan erreformaren kontra ere mobilizazioak egingo dituzte. Halako egoeran, gizarte segurantzara, kotizazioak murtxagoak izango dira, arriskuan izango dira gaurko pentsioak eta batez ere etorkizuneko pentsioak. Euskal Herrian ez ezik, Espainiako estatuan ere protestak egingo dira. Izan ere oso garrantzitsua da pentsiodunen iritziz erantzun bateratu bat ematea. Erantzun bat emotea, ahalik eta fuerteagoa estatu zen. Baina beti azpimarratzen pentsiodunen mugimendua erabat soberanista dela. Hemen erabakitzen dugu egin behar duguna.
Beste behin hor daude kaleak hartzen, nekaezinak dira argi eta garbi, eredutzat hartu beharko genituzke pentsiodunak, ezta? Nik dudarik baietz esango nuke. Pentsiodunen indarra eta pentsiodunen kemena aurkeztu dutena azkenengo urteetan izan da guztiz eredugarria. Are gehiago COVID-arekin beldurrak emon diren eta haiek segurtasun neurri guztiekin hor egon diren gogoratzen dut, azken astelena ni egon nintzen azken astelen baten ja gaia zikera esan haiek hitzartu zuten eta ez hitz egiteko pentsioen inguruan, baizik eta osasungintza publikoaren inguruan hitz egiteko, zer nolako efektua zeukan jende nagusian, beraz, nik uste dut pentsiodunen mugimendua dara mugimendu transversal bat. Da jende bat ahaztuta sentitzen dana, adibidez orain Kuntzabankek izten ditu ofizinak eta horretan ere mugizatu dira. Hori mugimenduaren inguruan, eredugarria guztiz. Eta gero hitz egiten badu pentsioen inguruan eta mamia eta edukaren inguruan, berriz batuko dira eta arrazoiarekin dirua galduko dute. Ze azkenean hori da erosketa ahalmena galtzea, da dirua galtzea. Eta instituzioetatik eskaintzen den aukera bakarra da pentsio pribatuen sortzea eta hauek garatzea. Behar dugu benetan ere debate bat honen inguruan, baina ez bakarrik debate bat kasunetan, baizik eta ekintza eta pentsioen igoera nabarmen bat. Hori, oso miresgarria da haien borroka, gazteok garenok pixkat autokritika bat egin behar dugu, ze behintzak haiek hori, enekoan esan duen bezala, ez dute bakarrik haien pentsioen aldera borroka egiten, beste gauzei buruz, transbertsala da, baina zoritzarrez hiri batzuetan mugimendua pixkat polizitatua dago, eta behintzat nire herrian sakabonatuta daude. Gaztelenean egiten dute bere konzentrazioak korronte politiko batekoak eta asteazkenekoak besteak. Eta hori pixkat haien lana bertan bera geratzen da, behintzat nik uste lotu beharko direla. Azkenean gai honi buruz pixkat egiten baldin badugu gure idei politikari buruz azkenean dena sakabanatzen da eta helburua berdina izan behar da uste dut. Zuek uste duzu hori gertatzen dela mugimendu bat baino gehiagotan? Edo borroka bat baino gehiagotan? Bai, noski, azkenean guk esan aldugu pentsionistak bat behar direla eta nik uste ditzatekela idealena, baina da esatea bezala gazteok batu behar gara, baina kolektibo oso handia da eta bere barnean iztasuna oso handia da ere. Eta nahita ez, nik azkenean uste dut nahita ez, politika gintza eta alderdikeria saltzen da, askotan pentsatzen dugu jende nagusia danez, ez dagoela mobilizatuta edo ez dagoela enkuadratuta alderdietan, eta ez jendea alderdietan ere, badago eta haien ideak dituzte eta gainera da generazio bat, pila bat borrokatu duena azken hamarkadetan eta gazteak zirenean, eta orain aurkintzen dira pizkat egora honetan. Eta azkenean askotan gure tratamendua da oso infantila haiekiko. Hori bai uste dut, da emajoak atatzen dira kalera. Baina egon diranean urteetan zehar eta hori da pizketa. Haiek badakite ezin den egoera. Eta barren ez tasuna zitze egiten, oso azpimarragarria da, honekak emakume pentsionisten plataformak egiten duen lana, hor dago benetan ere pentsio bajuen poltsa handiena. Pentsioak Euskal Herrian ez dira txikiak beste leku batzuekin konparatuta, baina benetan arrakara bat dago, ez dira nahikoak, baina ez dira txikiak, baina benetan arrakara bat dago bereziki emakumeen pentsioetan. Emakume bat ezin da bizi bere pentsioarekin bera bakarrik. Ez que ezin du. Gutxieneko pentsioa 1.080 eurotan kokatu dute, eta atzokoan gutxieneko soldata 1.000 eurora igotzea adostu zen. Kontuan izan da inflazioa, bidatu horiek oso atzean gelditzen dira, ezta? Soldata minimorekin ere inflazioa dela eta ez dugu igoera bat egingo dugu jeitzikera bat 3 puntukoa. Azkenean,
beti gertatzen zaigu berdina. Altzen dira neurri batzuk, ondo egon aldirenak, edo bide honean joan aldirenak, ez dut uste nahiko direnik, baina bide honean joan aldira, baina altzen dira erabaki isolatuak edo erabaki titular erabakiak, ondo, igoko da 1.000 eurotara. Baina eske, igual igo behar da, gehiago, edo soldata minimoaren kasuan, Europako Karta Sozialak esaten du salario medioaren 60 barkatu izan behar dela, eta hori dira 1.400 euro, eta gauz 1.000 eurotan. Pentsio dunen kasuan, mardina, gauz 1.400 eurotan. Hori, etxea ordainduta baldin badaukazu, pentsio dunen gehienen kasuan, ondo egon alda, baina ez ditzen dira pentsio dunak alokairuan bizi direnak, ez ditzen dira pentsiodunak hipoteka ordaintzen, pentsiodunak ez dira lehen egungo jende zaharra, etxa erosi du, ez ditil, egora oso desberdina da. 1.000 eurorekin pertsona bate bizi aldu, bizi alzara 1.000 eurorekin, hori da egin marko genukeen galdera. Eta ganera batzutan ez da beraientzako bakarrik, bere familientzako, batzuk daude lan barik, eta haiek dira familian egiten duten izugarrizko aportazioa. Ez dakit nola heltzen dira, baina, bueno. Nik zuk esan dakoarekin, azpimarratu nahiko nuke, zoritzarrez emakumeen pentsioari buruz ia ez da hitz egiten. Zergatik alargun pentsioi buruz, zergatik emakumeak gutxiago ordaintzen diaiei, eta pixkat horbe bai mikromatxismo handi bat dago, ia ez da hitz egiten, eta nik uste emakume pentsioi buruzko borroka hori oso lan sakon bat daukatela. Atzo egon zen gurean gaur magazinean Eduardo Zubiaurre, Confebaskeko presidenteak, eta alan aritu zen. Gobernuaren ahalmena da gutxieneko soldataren kopuruak ezartzea eta eragile sozialekin pixkat eztabaidatu eta jakinarazi ondoren gaur hartzekoa da erabakia. Atzo izan genuen, COen ere batzorderagileko bilera eta han ibili ginen gaia aztertzen, ez da. Orduan, nahiko adostasune izan zen, gai honen inguruan, egoera berezia dela, susperraldi batean gaoz, jente asko, enpresa asko oraindik ere zailtasunetan, eta gehien bat, gai honi dagokionez eta gutxieneko soldatari dagokionez, danok oso presente geneukana, zer esan ez da, azkenengo urteetan izan diran igoerak, eta nahiko igoera mardulak izan dirala, azken 3 urteetan 130 baino gehiago igo da, azkenengo 5 urteetan 140, eta beraz, iruditzen zitzaigun hainbat jardueretan, hau da, balore erantzi eta lehiakortasun gutxiko hainbat jardueretan oso zaila izango zala horrelako koste igoerak onartzea, jasotzea. Neurri hauekin konformatu beharko ginateke, edo zein da bidea euskal langileen egoera ekonomikoa edo bermatzeko? Ni lehengo sustenuke, dana ez da Madrilen inguruan biratzen, azkenean Euskal Herriko egoera soziala ez da berdina, eta beti egiten dute, ezuk esan zuen bezala, neurriak sartzen dute, reforma laborala, eta bagian Madrilen egoera askoz ekonomikoki gutxiago dira enplegu soldatak, baina hemen beste soldata daukagu, eta beti egiten dute berdina. Madrilen arira, eta ez, gure egoera ez da berdina, Confebaskeko esan duen gauzak, azkenean aktore politikoak guztiak badakite zein den beren papera, zer esan behar duten, Confebaske patronaren alde, gero, ELA edo Komisiones Obreras eta UGT bere papera daukate politikan, eta betiko moduan besteok alde, besteok kontra, baina nik uste egora aldatuko dela, nik uste Euskal Herrian zehar zabalduko dela esparru agian berri bat akordioetara, eta
urte pilpilean egongo da dana. Eitu, espero baietz. Nik beti pentsatu dute, atzo pentsatu nuen irakurri nuenean berria, gaur urzean. Enpresari batek, 40.000 pertsona dauz egoera horretan, egoera izango dutela. Enpresari batek ezin baditu bere langilei 50 euro gehiago ordaindu, igual eske bere negozioz da bideragarria. Eta orduan, kompetitibitatea eta lehiakortasuna da, haiek ezin zute, negozio fallido bat dela. Gaur kontatu dut asko anedota bat, azken egunetan etorri da gurera Australiako lagun bat, bizita egiten. Eta geunden atzo, zeraltzen lagunen artean, eta danetarik dauz mediko bat, bi ingeniero, nirakasle bezala. Eta galetu zigun gure soldatak, ikusi gutxi gara zein dan hemen, bizi kalitatea eta bizi prezioa. Arrituta zegoen, hemen jendeak 1.000 eurorekin, eta galetzen zuen berak, baina jendea hemen 1.000 eurorekin bizi da. Eta esaten genion, bueno, bikote baten, eta orduak iritu zen, bikote bat 2.000 eurorekin bizi alda, amen. Ez como, bai, gure estrategiak ditu, baina imaginatu, hori da, imaginatu zer nolako txoka izan zen berarentzat, claro, eta imaginatu medikoen inguruan hitz egiten dugunean, edo azten garenean, beste gauza ingenio, baina emoten du, hemen garela, gauz pozik, Espainiarekin begiratzen gara beti, baina egoera, klaro, begiratu behar dugu Europari edo gure maila sozioekonomiko daukaten beste herrialdei. Eta hori Confebaskek ez du egiten. Confebaskek esaten du, zer matiko da azken urteetan soldata, bai. Baina lehen penagarriak dira, eta orain penagarriak izaten jarraitzen ari dira. Pertsona bat ataratzen da FP batetik, eta dau, 900 euroko bretan ataratzen da zara unibertsitatetik, eta lana baldin badaukazu 1.000 euro kobratzen zabiz. Salario medioa bez ez da solamen bat. Eta horrek ere eragina dauka gure ekonomian. Zer, Confebaskek ordezkatzen ditu enpresa oso zehatz batzuk. Igual, komertzio internazionalekin lotura gehiago daukaten zera, baina gure fruta dendak, gure denda txiki ertainak, eta aurrera egiteko behar duguna da hemen erosmen ahalmena igotzea. Eta hori egiten da pentsioekin, eta hori egiten da soldatekin, eta hori egiten da diru laguntzekin, eta bar. Baina, klaro, haien zer egiten dute, epertainean, gure lehiakortasuna ikututa edo kaltetuta egongo da. Ja, baina eske agian urte batzuk barru ez daukazu inor zure gauzak erosteko. Zure uste duzue orain anekdota edo horren harira gizartean normaltzat hartzen dugula 1.000 euro kobratzea eta holan bizitzea. Ja da ez dugula pixkataratago begiratzen, baizik eta hemen geratzen garela eta gizartean ja hori konformatzen garela. Ez dut uste, ze behintza jende asko jaten da beste irira, beste herrietara, eta ez dut uste. Eta gero gainera beti hitz egiten dute ekonomiari buruz, soldatari buruz, baina eta egoerak, behintzat, zergatik ez dugu beste egoeran begiratu lan kopurua, ordutegiak, beti goaz ekonomiari buruz hitz egitera. Baina ez dugu hitz egiten hori, txikitsuak medikura joan behar naz, ezin dut, ez dauka denborarik, esaten dio bere nire jefeari hori, joan behar naz txikitsuarekin medikuaren, ezin dozu. Ez. Bintzat, bebai, nik uste hitz egin beharko genukela, hori, Europari begira, haiek ez dute 8 ordu lan egiten, ez hemen pentsatzen dugu, 8 ordu lan egiten baldin ez badozu, oso lan txarra egiten dozu, ez, orduak ez dira, ora estrak sartu baldin badozu, hori ez da ona. Agian 4 ordu batekin, hori, joan esaten da, ez dakit nola esaten da, azkenean 4 orduekin zure lana amaitzen baldin badozu, zergatik egon behar zara ofizina batean 4 ordu Painten edo Googleen zerbait bilatzen. Azkenean, hori, ez da kantitatea eta kalitatea. Zuk esan duzuna, ez da bakarrik soldata, baizik eta baldintzak ere, ez da?
Aurrekoari guzterantzuten, gogoratu dut, nik ez dut uste dela pasotismo edo konformismoa, nik uste dut dela frustrazioa. Ez da normala, danok dakigu ez dela normala, eta danok dakigu hau Mark Fisherrek esaten zuen tenant postpontzen ditzen dana, atzerapen, etengabeko atzerapena da, como, bueno, jaldatuko da. Eta hor, justo pentsionistek kriston oso eredugarriak izan dira zentzu horretan. Gure gazteok eta ezain gazteok, klaro, ez egiten gazten ninguna, baina 40-50 urteko jendeak ez da umazetan kalean. Dau frustratuta eta pentsetan noizbait aldatuko da. Eta pentsionistek zer egin dute? Atara kalera. Eta esan, hau ez da aldatuko, hau guk aldatu behar dugu. Eta nik uste dut hor dagoela gakoa. Eta Confebaskekoak, badakigu zer esango duen, segurenik Madrid, badakigu zer gertatuko dan, alderdi popularra bueltatzen bada, edo alderdi sozialista beste alderdi batzuekin gobernatu albadu, eta hori guztia kolokan dago. 50 euro hauek hilabetero ez direla ezer, kolokan egongo dira 2 urte barru segurenik. Eta hori ez dugu konponduko alde batetik, nekanek esan moduan Madrilera begira, eta bestetik jendeak kalean ez badago. Hori da demokratizazioa, jendeak kaletik bultzatzea neurriak hartzeko. Lab sindikatuak dio borroka ziklo berria etorriko dela. Adot zaudet horrekin? Bai, nik ustez baietz. Ja, COVID-a pasatuko da, jendea ez dago bakarrik COVID-aren egoera txarrak, beste gauzak interesarekin eta gauza asko aldatu behar direla, eta nik ustez bai politikintzan dago egoera berri bat sortzen, akordioetara, jaz da gaztera esaten den bezala el no por el no. Nik uste, lehio eta ate berriak irekiko direla, eta nik behintzat hori espero dut. Nik uste dut, COVID-aren ostean, hainbat elementu positibo aurkitzen direla aldaketetarako. Alde batetik, jendea oso aserre egon da, era oso aserre dago, ze jendea oso txalto dago, orokorrean, eta horrek esan nahi du, labek esaten duen bezala, kalera atatzeko grinarekin egongo direla jende nahikotxo, eta bestetik, gorakada ekonomiko bat biziko dugula. Ikusiko da nola, ze bizitzen ari gara adibidez enpleguan, baina gero dau beste aldetik zera bai energiaren prezioa, bai erosketa almenaren jitziera, baina bueno, ikusiko dugu, baina orokorrean ikusten egongo dela igoera bat ekonomian edo sentsazioan, gitzinez. Eta hor nahaztu aldira bi fenomeno oso interesgarriak. Presioa, bonantza, eta orduan norabiteko konkista batzuk egitea. Ez dut uste soldata minimoa 1.400 eurora helduko danik, ze hor egongo da Confebask, seguro horren aurka, aunque oso interesgarria da, nekarek esan bezala, pasaren egunean, Confebaskek apurtu zuen PNV-rekin, PNV Confebaskekin lanen reforma dela eta, baina, aurrera pausoak egongo direla eta seguro estenatoki barri batera goazela. Zuek uste duzuen orduan COVID ondoren, COVID pasata, gizarteak instituzioekiko edo duen irudia aldatu egin dela? Ez dakit. Behintzat momentuz agian bai, baina gero dana hasten dugu oso askar. Bizi dugu beti askarregi eta agian bai, gaur pentsatzen dute instituzioek oso txarto egin dutela, baina bizpairu hilabete pasa eta nik uste positibismoa salduko dutela enbena, festivalak, kontzertuak, eta dan aldatuko dela. Analizia oso zaila da egitea orain. Ni ados nago nekarekin. Ados nago. Ez nago seguru nola... Horen jendea zer dago, igual hilabete batzuk barru guztia pasa denean, guztia pasatzen bada. Hau da, ziklikoa, ez da, hau da peskaiek ez muerte dako la gauza holan hori da. Baina norbaitek eratu beharko da bidean. Ez da normal aurrerako krisi sakon bat bizi izana, eta inorez geratzea bidean, inorez izatea pizkate hori, kulpablea edo, hori oso errada da.
Igual alderdiek ez, igual buruzagiren bat, amendik, beste bat hortik, hau da txultzil bezala, ez da? Gerra irabazizun eta gerra irabazizuenez, kendu zuten zebera aurpegia jasan gudaren oroitzapen hori. Norbaitik etatuko zaio, seguru nago. Eta alderdiek ere ez dute asko zentzu horretan ibiliko dira tentuz. Baina Euskal Herrian oraindik asko geratzen da hauteskundeak heltzeko, hasik ikusiko dugu nola konfiguratzen den eta zeinek ematen dauen pausua aurrera. Eta COVID-arekin gaudela, nola ez, eguneko berria dokumentatu behar dugu solasaldia amaitu baino lehen. Eusko Jaurlaritzak indarrean zauden neurri guztiak bertan bera utzi ditu eta astelenean sartuko indarrean dekretu edo hau berri hau. Ohitu beharko gara neurriak jartzen eta kentzen ibili behar horri? Ez dakik ohituta gaudenik ala ez. Baina mezuak mesedez zuzenak izan behar dira. Hau egiten dut, bale, zergatik egiten dut. Hau ez dut egiten, zergatik ez. Ze komunikazio politika oso txarra izan da. Eta nik da pizkat gogoteraino. Claro, esaten duzu, ohitu gara. De facto, ohitu gara, eske ez daukagu besterik. Gaur esan digute hori, kentzen dituzte. Hori da, baina, claro, kentzen dituzte, kontagio tasa danean, jarri zituzte baino altuagoa. Danean orain, jarri zituzte baino altuagoa. Orduan zergatik kentzen dugu. Eta zergatik jarri ziren hainbeste neurri absurdo. Ze mantentzen direnak dira, segurenik, edo mantentzen da nagusia dela maskarialeko hitzetan, da segurenik logikan bien daukan neurria, eta mundu osoan espertu guztiak esaten dutena, aerosolak. Hori da berez neurri estrella. Jarri zituzten, nik ez ditut jartzen, jarri zituzten... Ez bota erruak... Ez, ni ez naz biletik gelituko ez. Bota zituzten, jarri zituzten markatu modu estetiko baten. Honetaz hitz egin dugun guztietan askotan izan dela, beti izan dut. Modu oso estetikoa izan dira orokorrean neurriak. Jartzen dira, estetikoa dinez, jartzen dira, itzura emoteko zer egiten ari nazela. Baina, eta gero ganera txalto komunikatu, eta ni pertsona oso informatua naz, ia egunero ikusten dut Amaika Telebista. Eta, azkenean ez nekien zer egin behar nuen eta zer ez. Ez nekien zer zegoen ondo eta zer ez. Nik goratzen dut, lagunek ikon da, pasatzen zala polizia municipal bat albotik, eta zango, eski ez dakit zer egin behar dudan. Ze ondo egiten ari nazenan, ez? Ze ez dakit, ze saltu alnaz, ez nazan saltu. Ze izan gara, amar, baina kanpoan, barruan, nun, abein maskarilla bai, abein maskarilla ez. Baina ez gari batean, galdetzen zenuen ebiese hori, polizia municipal bati eta eurek ez egiten, bez? Niri hori gertatu zaitu. Niri hori gertatu zait, ez bidatzea polizia municipal batekin, eta hori gertatu da, niri gertatu zait, baina Amaika aldiz gertatu da. Zeka, ez da normala. Haiek ez jakitea, egun batetik beste eratzen dira, eta ez, neurriak hauek dira. Ez, bai, eta behitu, hauek dira. Bale, baldatu dituzte. Ohituko gara, ez dakit, baina gitzen ez, neganek esan dakoa, argi esatea, bale, kendu dituzue, noiz jarriko dituzue berriro? Bentzan mezuak aldatzea. Hori da, noiz jarriko dituzue berriro, hori da, jakitea, esperoan egotea, bale, indizea daukagu, betetzen bada, hau gertatuko da, hau ez da gertatuko, hau kenduko dute, hau jarriko dute, baina ez da inoz, bete. Hurrengo horatu hauetan edo zorriko direnetan horrek, hola, gertatzen den mila esker beste behin gurekin egoteagatik. Eta zueko goratu biharria ez, astelenean berri ongo garela hemen Amaika Telebistan gakoak saioan, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko asteko eta hilabeteko gakoak astartzeko. Mila esker eta gabon. Amaikak aukerak eskaintzen ditu.